Argi dagoena da, kirola, ariketa fisikoa zaratago, sentimenduak eta emozioak ere badela, ez? Eta erreferenteak sortzen ditu, horregatik datorren abenduaren 14ean, Gipuzkoako kirolaren galan, nahi dugu saritu Gipuzkoarrek gehien maitatzen duten edo gehien segitu duten kirolaria. Para eso, queremos contar con tu participación, puedes votar y elegir entre una serie de deportistas para que sea elegido aquel que más apoyos haya tenido, más apoyos populares haya tenido en la página de gipuzkoakirola.eus.